Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure
gure helburua da, bueno, pues, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Osea, guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako, hortan ja moldatzen gaungi.
Dani. Porru patata. Hemen kontorri. Ay, mira qué huerto más bonito. Ay, qué huerto. No, qué huerta más bonita. Bonita, bonita. Ay, las lechugas, qué bonitas, por favor. A ver, de quién. Venga, la viste. Qué cariño, vaya, ¿eh? Hay que bailar. Oye, qué huerto más bonito han preparado con lechugas y puerro. Seguirá todo. Levanta el bicho. ¿Qué más? Ay, cariño.
Yeah.